Bai, egun on guztioi. 16 urte bete dira dagoeneko Euskal Y-koaren obrak hasi zirenetik, eta 16 urte hauetan gauza asko gertatu dira. Baina batez ere, bi gauza nagusi gertatu dira. Batetik, hasieran esan zitzaiguna, baino askoz ere obra garestiagoa izango da, eta bestetik, hasieran esan zitzaiguna, baino askoz ere obra luzeagoa izango da. Prezioari dagokionez. Hasiera batean, presupuestatu zen 4.200.000.000 eurotan, gehiegiburuetako soluzioak, eta gaur da eguna Jaurlaritzak onartu duela ja 6.500.000.000 euroko obra bat izango dela. Beraz, 145%-eko gainkostua dauka oraingoz. Hiriburuetako soluzioak alde batera utzita. Gure ustez, gaur da eguna zeinetan ja gastatu diren 5.000.000.000 euro obra horretan. Eta uste dugu oraindik erdia falta dela. Hiriburuetako soluzioa sartzen badira, Jundizeko soluzioa sartzen baldin bada gainegitura beti alde batera uzten dena. Zergatik uste dugu hori? Bueno, ba, kalkuloak egiten eta baitare Airef erakundeak duela bi urte, 2020an, esan zuelako, oraindik falta zela Euskal Y-koaren 148%-a egiteko. Beraz, nahiz eta 5 urte daramatzazuen esaten ia bukatuta dagoela obra hori, hori gezurra da, asko falta da, eta jakin nahiko genuke zehazki zenbat falta den. Eta bigarren gauza gertatu dena da, uste dut ez ditudala datu asko eman behar, uste genuena, edo agindu zitzaiguna, baino asko zere luzeagoak izaten ari direla obrak. Ze gogora dezagun, lehen amaiera data eman zena, izan zen 2010, eta azken amaiera data, ba, duela hilabete bat edo bi hilabete eman da, eta 2028 izan da. Beraz, abaniko bat daukagu 18 urte hartzen dituena, amaiera data ezberdinekin. Hemen daude bi sailburu bakoitzak eman dituenak amaiera data ezberdinak. Eta asuntoa da, txapuza haina handia izaten ari dela, B-plan batera joaten ari zaretela. B-plan batera joaten ari da Jaurlaritza. Zein da B-plana? Lehen bai lehen inauguratzea, Euskal Y-koaren berzio kamustu bat, berzio murriztu bat. Duela urte terdi, ja, Arriola sailburua hasi zen esaten, Bilboko eta Gasteizko lurperatzeak aurrerago egin zitezkela. Garrantzitsuena zela trenak martxan jartzea. Hasieran haserreak egon ziren, batez ere EAJ-ren alkateen partetik, baino gero onartu dezue B-plan hori. B-plan horretan ere, Euskal Y-koaren berzio kamustu horretan ere sartu behar da, Astigarraga, Oiartzun, Lezo eta Irun plataforma berria. Hori ere Euskal Y-koaren parte zen. Eta hori, abenduan, 2021-eko abenduan, konbeniotik kendu eginda. Kendu egin duzue konbeniotik. Zergatik, ikusten zelako, atzerapenak oso handiak izango zirela zati horrekin. Eta ez dela ezinbestekoa trenak martxan jartzeko, egiten ari zaretelako beste obra bat, hirugarren erreia sartuz, Irunetik, egungo trenbidetik, Irun eta Donosti artean. Beraz, hori ere, Euskal Y-koaren berzio kamustu horretatik kendu dezue. Beraz, Gasteizko geltokia azaleran joango da, hasieran agindu zenaren kontra, Bilboko geltokia Basaurin egingo da, eta Ipar Euskal Herriarekiko lotura hori, pues bueno, joango da, low cost edo merkeagoa den, ez low cost obra honetan ez da ezer existitzen, merkeagoa den beste soluzio horrekin. Esaten dezue, ba hori, ia bukatuta dagoela, baina aurtengo aurrekontuetan, Euskal Y-koaren programa da, gehien handitu dena, ezberdintasun handiz, 163-ko igoerarekin. Eta beraz, gure ustez, bi galdera nagusi egongo ziren. Zenbat falta da, zenbat sartu den obra horretan, eta zenbat falta den batez ere. Gure ustez, oso garrantzitsua da gaur egungo testu inguruan jakitea zenbat falta den, ze atzeraldi batean sartuta gaude, atzeraldi hori handiagoa izan daiteke, inflazioa 110 inguruan dago, Euriborra 103-ra ailegatuko da abenduan, esan dutenez, eta beraz, uste dugu, momentua dela jakiteko zenbat falta den zehazki Euskal Y-koa bukatzeko, bai berzio kamustua, bai berzio osoa,
hasieran agindu zena, eta horrezegatik gure mozioaren lehen puntuan eskatzen duguna da txosten bat egin dadila, esanez zenbat inbertitu den Euskal Y-an eta zenbat falta den Euskal Y-a bukatzeko. Ematen du informazio eskaera simple bat, baina gure ustez txosten politiko bat litzateke. Ze gaur egun erabaki politiko handienetako bat izan daiteke gure herrian inbertsio honekin jarraitzea daukagun testu ingurua edukita. Ze karo hemen lehendakariak esaten digu ekaitz handi baten atarian gaudela, baina gero ikusten dugu Jaurlaritzaren lehentasunetan eta aurrekontuetan erakusten dira lehentasunak hau dela gehienigo den partida. Beraz, gure ustez, EH Bilduren ustez, lehentasunak beste leku batean egon beharko lirateke. Zerbitzu publikoak indartzean eta aberastasuna banatzean. Eta hori baldin bada gure ustea Euskal Y-ari buruz, areago, esango nuke, Euskal Y-aren loturei buruz. Euskal Y-aren loturak gezurretan justifikatu dituzuelako. Aipatuko ditut lau gezur, bat lotura bakoitzarekin. Lehena litzateke ipar ekialdearekiko loturarekin lotutakoa. Esan diguzue, Euskal Y-a funtsezkoa dela abiadura handiko trenean lotuko gaituelako Europa kontinentalarekin. Eta erakusten ari da, hori gezurra dela, ez dago lotuta, ez dago asmorik Frantziar estatutik egiteko Bordele eta Hendaia lotuko dituen plataforma berria. Frantziak erabaki du, asko hobea dela tarte horretan, modernizazio lan batzuk egitea, inbertsio batzuk egitea, baino ohiko trenbidean, plataforma berri bat egin baino lehen. Beraz, esan du, eginezkero, erabaki hori hartuko dela 2027-an, eta orduan hasiko balira obrak, ba, egongo ginatek hitz egiten, 2045-an, goizenez, egongo litzatekela Bordele eta Hendaia arteko abiadura handiko plataforma berria. Beraz, hori izango zen lehenengo gezurra, Europa kontinentalarekin lotuko gaituela abiadura handiko trenean. Bigarren litzateke ipar mendebaldeko loturan, Kantabriarekiko loturan. Esan zen iguten hasieratik herri ertainetan ezin direla egon abiadura handiko trenaren geltokiak, ba, adibidez, Durango batek edo Tolosa batek, pairatu ditu obrak, pasatzen dira haien udalerritik, baino ez daukate geltokirik, eta gaur da eguna, enteratu garela Rebilak urte honetan bertan erakutsi zuelako ze azterlan informatibo egin den Bilbo eta Santander lotzeko abiadura handiko trenean, alegia Euskal Y-a eta Santander lotzeko loturari dagokionez, eta geltoki bat planteatzen da Castron, Castron dauzkala 30.000 biztanle Durango bezala, eta beste geltoki bat Laredon. Eta Laredon dauzka, Laredok dauzka 10.000 biztanle, Tolosaren erdia. Beraz, hor bapatean, herri ertainetan geltokiak egin daitezke. Beste gezur bat. Hirugarren gezurra, eta hau ez da txikia, merkantzietarako balio behar zuen, tren honek. 2017-ko abenduan, enteratzen gara, merkantziak ez direla joango abiadura handiko trenean Euskal Y-a eta Espainia artean. Jaurlaritzak eman ditu 5 urte errealitate hori ukatzen. Azkenean, Arriola sailburuak idatziz onartu dio EH Bilduri publikoki hori hala dela. Eta ez direla merkantziak bertatik joango. Beraz, kamioiak errepidetatik eramango zirela abiadura handiko trenera, gezurra zen. Azkenean, merkantziak etortzen badira, etorriko dira gaur egun datozen bezala. Ohiko trenbidetik. Eta aitorpen publiko hori bide batez ez da berririk izan, ez da berria izan EITB-rentzat. Ze gai honen inguruan omerta bat dago, dago isiltasun agindu bat. Eta ez da kasualidadea Jaurlaritzaren prospekzio soziologikoen kabineteak ez egin izana galdeketarik abiadura handiko trenaren inguruan azken 10 urtetan. Ze karo, egin zituen azkenak izan ziren 2010 eta 2012an eta urte batetik bi urte horietan 13% jetxi zen abiadura handiko trenaren alde zegoen jendearen erantzunak. 168% zegoen alde 2010an eta 2012an 145%. Abrabak izen duten, bada espada ja gehiago ez galdetzea.
Eta laugarren gezurra hego-ekialdeko loturan dago. 2001-etik esan diguzue Euskal Y-koa eta Nafarroako korridorea lotuko zirela Ezkio itsason. Eta horretarako egin duzue tren geltoki bat Ezkio itsason. Osea, 600 biztanleko herri batean abiadura handiko trenak geltoki bat dauka. Ia bukatuta gainera. Eta 2018-an enteratzen gara Azterlan Informatiboaren bidez, teknikoki asko sobea dela Gasteiztik doan soluzioa, Altsasu eta Gasteiztik doan soluzioa. Hori litzateke Euskal Y-koan agindu zaigun beste kontu garrantzitsu baten inguruko bomba bat. Zeren eta hemen esan zaigu Ego Euskal Herriaren nazio eraikuntzarako ere balioko zuela azpigitura honek, Tapia sailburuak hemen dagoena horixe esan zuen, eta klaro, abiadura handiko trena lotu behar baditu esate baterako Iruña eta Donostia Gasteiztik, kontatuko didazue zenbat minutu irabaziko dion autobusari. Zero, zero. Tapiak esaten ari da, zero. Orduan, hori esaten duzu oraindik ez dela erabaki definitibo hartu, baina esango nuke Azterlan Informatiboak oso argi uzten zuela beltza zuriaren gainean Gasteizko soluzioa askoz ere hobea dela. Orduan, zer proposatzen dugu gure mozioaren bigarren puntuan? Bueno, lotura hauek oraindik hasi ez direnak ez daitezela hasi. Hobetu dadila gaur egun dagoen ohiko trenbidea, modernizatu dadila. Zer da modernizatu? Beharrezkoak diren kortak egitea. Punturen batean obrak egin beharko dira, ze tren horiek ere abiadura lehiakor bat izan behar dute. Guk hori ikusten dugu, eta gaur egungo ohiko trenak zenbait puntutan biraketa radioak oso txikiak dira, eta azkarrago joateko biraketa radioak handiagoak behar dira. Bueno, hor kortak egitea ondo ikusten dugu, bikoizketak egin beharko dira punturen batean. Azparrena eta Iruña artean ez dago bikoiztuta trena. Bueno, hori aztertu beharko litzateke. Zenbat maiztasun, zenbateko maiztasunak hobetu daitezke hori bikoizten. Baita ere, zabalera doikuntzak egin daitezke. Hori gaur egun, akaso duela 16 urte, baina errazagoa da. Beraz, uste dugu, baudela hor hiru elementu geltokien berrikuntzarekin batera, laugarren elementua izango litzatekena, oso errealitate handikoak eta egin litezkeenak lotura horiek plataforma berriekin egin ordez. Eskatzen duguna da, hain zuzen ere, Frantzia egiten ari dena Bordele eta Hendaia artean. Egungo trena modernizatzea eta beste neurri batean, Espainia bera egiten ari dena Muga eta Donosti artean, hirugarren erraia sartuz. Adif hori egiten ari da. Zergatik hor posible da eta beste leku batzuetan ez? Ez dugu oso ulertzen zergatik tematzen zareten lotura berrien, plataforma berriak egiten. Uste dugu benetan batez ere Miranda Gasteiz Altsasu Iruñan oso abiadura lehiakorrak lor daitezkela 200 km/h ingurukoak trena, egungo trena modernizatuz, eta ez daukala inolako zentzurik tematzea plataforma berriak egiten. Ez dugu oso ulertzen zergatik tematzen zareten mugikortasun jasangarriagatik ez da. Ze obra honetan jasangarritasunaren hiru hankak kontudan hartzen badira, ekonomikoa, soziala eta ambientala, ez da betetzen. Ze azkenean sekulako dirutza sartzen bada hor, dirutza hori ez da sartzen zerbitzu publikoak indartzen, eta ingurumen aldetik ere, konputo globalean hartu beharko dira baitare obrek isurtzen dituzten emisio guztiak, eta baitare lehortzen diren errekak. Duela hiru aste interpelazioan esan nuen nerabeek ez dutela ezagutu mundu bat Euskal Y-koaren obrak gabe. Eta gaur ere Gasteizekin bukatuko dut, ze astelenean erakutsi ziguten gurea, geroa, inkestaren emaitza, 4500 Gasteizek eman dute haien kezken berri, eta hor agertzen ziren klasikoak, ez da, ekonomia, lana, etxebizitza, klima. Baina agertzen ziren bi nahiko berezi, eta bat zen ustelkeria, eta bigarrena zen kudeaketa publiko txarra. Gai horiek ere kezkatzen dituzte gure Gasteizek. Eta uste dugu Euskal Y-koaren proiektuak bi gai horiek oso ondo laburbiltzen dituztela, eta Gasteizek ez dira tontoak, konturatzen dira horretaz, eta Gasteizek ez garenok ere bai. Eta uste dugu gure eskuetan dagoela
honi soluzio bat ematea. Eskerrik asko. Bueno, nos dice la señora Corcuera que preguntemos en Madrid. O sea, aquí sacáis pecho de todo lo que sube el presupuesto, el más grande de la historia, incluyendo la pasta del tren de alta velocidad, que ha subido el 163%, pero oye, que preguntemos en Madrid. La UE, la Unión Europea, ha instado a Francia. ¡Wow! Seguro que después de esa instancia se ponen ya a hacer la plataforma nueva entre Burdeos y Hendaya. Seguro. Que con el tema de las mercancías de Burgos, que hicisteis un informe de alegaciones en el cual pedisteis, por favor, que ya que no van las mercancías, que se meta un tercer hilo. Hombre, encima no vengáis a sacar pecho con ese tema. Es que es increíble. O sea, se demuestra que es mentira que van a ir las mercancías entre la Y vasca y España, y encima viene aquí la señora Corcuera a sacar pecho diciendo que pidieron que pusieran, por favor, el tercer hilo en el tren convencional. Es que no tiene gracia. Y luego lo de Ezkio Itxaso. Que se hará lo que diga el análisis multicriterio, pero si ya está hecho, si se hizo en el 2018 y la solución de Gasteiz machacó a la solución de Ezkio Itxaso, en la que ya tenemos una estación, 600 habitantes, genial. Eta kontuse, Arrizabalaga anderearen diskurso osoa horretarako izan da. Arrizabalaga anderearen diskursoa ez da izan EH Bildurentzat, izan da Arriola Sailburuarentzat. Eta etorri da Ezkio Itxaso defendatzera. Empeñatuta daudelako Ezkio Itxason. Horretarako atera da Arrizabalaga anderea ona hitz egitera abiadura handiko trenaz. Ezkio Itxaso defendatzera. Eta orain azterlan hidrogeologikoak egiten ari zaretela. Hombre, igual, lehenago ere egin behar ziren, baina bueno, orain egiten ari zaretela. Hau, kontuz, hau da, izan, igual berriz ere ez tabaidatuko dugu hemen azterlan geoteknikoaz, eh? Arriola Sailburuak eta biok ja badaukagu esperientzia horretan. Donostiko metroarekin. Begira, tunel bat inauguratu zen atzo, Ezkio Itxaso egin nahi duzuenaren oso antzekoa. Pajareskoa, segurazki entzun duzue. Asturias eta León artean. Bakizu ezen bat urte egon diren eraikitzen hori. Da, 4 kilometro gehiago dauzka, Pajarezekoa. Oso oso antzekoa. 18 urte, 18 urte egon dira tunel hori egiten. Bia, ez nago harritu, esan dituzuen gauzak, baina egia esan ez nago harritu ez da ere zuzenketarik ez egotea zuen partetik. Tema hau zanjatuta dago, osea, tema honetaz ez da ez da behidatzen. Oso ondo diseinatuta dago, Arrizabalaga andereak esan du, eta hau ezin da kuestionatu. Horregatik ja, ez da galdetzen gai honi buruz, ez dira zuzenketa jartzen, ez aio kasurik egiten, obsesionatuta gaude gaiarekin, esan zigun Arriola Sailburuak beste egunean. Abai, jarraituko dugu obsesionatuta, nahi baduzue, Euskal Herriko historiako obra garestienean, luzenean, eta gure ustez, orain arte, txapuzeroenean, akatsak daudenean, ikusten ditugunean, ateratzen, eta ikusten ditugunean irtenbideak ere ona ekartzen. Ze gaurkoa, irtenbide bat gugutxienez seriozki ekarri dugu. Eta da, jakin nahi dugu zenbat falta den, Arrizabalaga andereari berdin zaio KPI-a eta Euriborra non dagoen, bueno, bale, herritarrei inporta zaie, Eta jakin nahi dugu, zergatik, enpeinatzen zareten, Euskal Herrikotik kanpoko loturak egiten, ohiko trenbide sarea modernizatu daitekeenean. Gure ustez, dirua, zerbitzu publikoak indartzera bideratu beharko litzateke, zeren eta guri eta herritarrei inporta zaie KPI-aren igoera, inporta zaie Euriborraren igoera. Eskerrik asko.